bai. Eta oso gogoratzen dut oso gogorra. Gertatzen dena, naiz oso positiba eta nik uste dut dena markatzen dula. Eta egia da, nire bizimodan, igual emozionalki gauzak potentea bizi izan ditugulako, oso markatuago naizen emakume izan du naiz, nera nahi arrebak bezala. Baina, gero gai izan bartzera gauzeri edo egoerari aurre egitea, eta ni beti hartu dut onena denetarik. Baina, zoritxarrez bizi detena oso gogorra izan du da, baina zorionez gauza asko ikasi ditut eta nola ez, nire gurasoak nik euki dituten gauza handina izan du da. Zuzenean togora? Ez, gero bestadera juminen eta han hasi ginen ikasketak egiten. Ni zarrena nintzen ez, hor ginen launeskak. Zarrena naia, nola soldauzkan zegoen ezintzan bestadera pasa, orduan poliki ja elkartu ginen denak, anaiaz besteik. Eta han ginela, ikastera, ni nire urtekin, orduan hasi zan zehaskako ikastola martxan, bi gaztenak ikastolan sartu ziren, baina nire kintetan ez zegoen, eta eskola frantsesa batean sartu ninduten. Hau eromena. Eta goatzen naiz, lehenengo urtia ez nekida zer, hori bulina sufritu genuen, ni eta nera izpa tope. Nik enun esaten, errefuxiatu baten alaban nintzela, beldurra naukalako. Ez ziaten lagundu ez, oso gogorra izan zen. Baina ni badakizu gaitasuna daukat, gauzeri aurre egiteko, aguanteko emakumea naiz edo neska nintzen. Eta esan hizkuntza ikasten detenian, ramako izuen nire mingainakin. Nire izpaderri. Aita, atxilotu zuten, zenba denbora egon zen, gero zuzenean togora edo beste lekura? Baita goatzen naiz, gaina oso kuriosia izan zen, porque hor hasi ginen susmatzen. Eta begira, ni atletismo nenbilen ere baian, oso kirozalia eta niretzako terapia honena gauzak nire frustrazioak edo botatzeko atletismo. Abironen Baionesen hasi nintzen, eta hor, bi entrenatzaile nitun. Eta hor izan zen, nire lagun bakarrak eta bikainak egin ditunak gaur egun, oraindik ditutenak, bakarrak ditutan, frantsesak. Bi entrenatzaile eta bat ezkenekin polizia zana. Ginen sumatzen gazarrorak eta hor izan zen, itan bilatorri zirela, eta gero jakin genuen, entrenatzailean bitartez izan zela historia. Baina, horrela izan zen, atxilotu zuten, mugara eraman zuten, mugan egon zan egun batzutan, zebera gesten ginen ikustera, gero mugatikan, pora eraman zuten, Baionan egon zan, espetxean ere bai, igo zuten Baionara, Baionatikan pora, eta potikan ja Parisera. Baina oso azkarra izan zan, porque hori bi gobernuak elkarrizketekin hasi ziren, eta ja Interpolen bitartez estradizioak eskatzen zutenez, epaiketa izan zan. Epaiketa baino lehen, gosegreban jarri ziren, 7 izan ziren, errefuxiatu politikoak atxilotutakoak. Gosegreban, 2 hilabeteko gosegreban, eraitatxo fuertea zan. 5 kilokin gutxi gora ditu zen. Eta epaiketa arte, gosegreba intzuten, sententziatea zanean, goatzen naiz, horren aurren manifa batean ginela Doniban eloitzunen, ama, ni, nire izpak, bakoitza sakaban autota, eta entzun genuen 3. Togora zijoaztela, 3 errefuxiatu, Afrikara, lehenengo aldia entzuten zala hori eta parra egiten dut, baina izan zen, impactantea. Eta gero beste lau, Espainiko Madrildeak erri zituzten. Eta Afrikara, Togora. Eta orduan izan genuen, ama, oso gaizki zeuden, eta nire aita zarrena zan orduan. 4 urte edukiko zituen, besteak berriz 30 urte eskaz. Asuntua daia, sartu zituztela abioi militarretan, eta zuzenean ja Togora. Eta hor gogorra izan zala, porque komunikazioa ez genuen euki, hilabete. Bere seme alabak ez arduratzagaitikan, ni izan du nintzen pixka bat hor, bastakit, ni motxila hori hartu dut beti, nahi gabe, eta egia da ni ama ez nuela ez da usten momentu batean, bere itzala nintzen denbora guztian, eta bai faktura pasadiola pilo bat, baina arro sentitzen naiz eta ez naiz damutzen ezertaz. Horrekin esan nahi dut, orain
lantzen baldin bada aurren edo famili senitartekoen bidaiak kilometro askotara daude presoak, asko daudela Frantziko espetxetan, gu bizi izan du genuen aspaldi inork ez zegoen ezer prestatuta ezertarako, eta diot politikoki. Bai beharrean ginenian, herriko jendeak laguntzen zigun guri, jana ematen zigun. Oso gogora izan zen, porque iristen ziren momentu horiek aurre egin behar genuen, jakin gabe zer, paperak lortu behar genituen beste aldean, ikasketak, aita atxilotu eta bapatean Afrikan, kendu zizkiguten papera berriro Hernanira, eta egoera oso gogorrak. Baina Togon? Eta Togon, ez Togon... Zer dakizue? Eske nire ama juntzan bizitzera Togora. Nire ama bi gaztenekin. Klaro, paperak kendu inzizkiguten, aita Togora eramatean, eta jakin genuenean nun zegoen, nola zegoen, eta noiz jungintezken, orduan amaia plantatu zen area jun bartzala. 3 urteko alabatxo batekin, eta 3 eta 9 urteko, 8 urteko beste laugarrenakin, launiska ginen. Eta gu, torri ginen berriro Hernania, orduan nire gurasoak zaukaten etxean nola ez zuten saldu, hor hasi ginen bizitzen 3 zarrenak. Eta orduan nik nituen, 16, 15, eta 19 urteko mutil neska ginen. Jarraitu genuen ikasten. Eta horre bizimodua independentein genuen guk. Eta genuen modun, herriaren gatikan eta familien gatikan bizitzen ginen. Porque ez genuen dirurik. Eta ama juntzan area bizitzea, 3 urtetan egon zanan bizitzen. 3 ez ama gutxiago, 2. Baina han ezin zanan bizi. Han zeuden etxean, Afrikako herri txiki bat zan, herri modesto bat. Nahiko ekilibratua politikoki, baina hauek zeuden denak etxe batean sartutak, egunero eta 24 ordutan polizi zingura babestutak, kontrolatutak, eta goatzen naiz ama iritsi zanean area, ez zituzten utzi sartzen han bizitzen. Eta hango bertako famili beltza bat hartu zuten, nire ama eta nire bi ahizpa gazteak. Hori 3 urte eta 9. Mantzako oso gogorra, ama etorri zan horrela. Ama ikusi nuenean 2 urtetara, porque, claro, orduan niz egiten nuen, udarero interna bezala, juten nintzen sukaldari bezala, Donibane Loizunera. Eta esatero, dirua lortu inbar dugu, porque, claro, area bialtzen genuen paketeak eta tarteka diru pixkat. Bereiek ere nire ama bizitzeko, porque errefuxiatuak bai zeudela babestutak, baina nire ama ez. Eta, interna bezala nahiten nuen, eta dirua eta paketea bidale, baina paketeak igual iristen zian 2 hilabetera, eta dirua korreoz egiten genuen, hor lortu genuen hola korreoa, kartak, desastre bat. Komunikazio oso txarra genuen, oso txarra, baina gero urtetan, badakizu ze gertatzen den, habilidade hartzen da, eta kaseta grabatzen genitun, Gabonetan antzeudela eta gu, eta nire gurasontzako oso emozionantea zen, porque gu gaztea ginen, baina ikusten zuten, hori egiten genula ez. Gu hemen babestuta ginen familiekin, baina nahi bakarri zeuden. Oso gogorra da, erbesteratuak daudenak, eta nik uste du gai hori landu imartzala gehiago, porque oso astutan daude. Espetxetan daudenak gogorra da, baina hemen kaleko indarra ondila da, baina han inoz ez dago. Han inoz dago, libre bizi dira, baina beraien daukaten, beraien area iritsi den motiboak beraien bakarri lantzen dute, eta ez dute apoiorik. Eta bakarra familia da. Guk usten dugu, bera lasaitasuna hartu zula, porque han presio handian bizitzen zen. Aita bere buruan zaukan gauza bakarra orduan zen familia. Eta gira nik uste dute bakarri sentitzen zala momentu askotan, ez? Nahiz eta apoia handia auki. Eta nik uste dut etxe aldatu zala, nahi zuelako familiara jutea, nik uste dut lasaitu intzala eta bihotzeko eman zion. Bai, bihotzeko eman zion. Baina bera nahia espetxean zegoena nahi ere bai, edema pulmonar bat eukizun ere bai. Egoera dira oso estremoak.
Egoera estremoa dira, eta badakizu, nik ez dakit ausartu naiteke eta errespetu guztiarekin sufritzen ari diren guztiekin, baina garai horiek oso gogorrak ziren, berriak ziren, hasten ginen gauza asko potenteak ezautzen, erbestea espetxeak, nire Osaba Juankar, atxilotu zutean mutil potente bat zan, gazte bat, 30 urte giltzan, eta ez naiz gogoratzen zenbat urte egin zituen espetxean, baina pasazun, urte gutxitan Soriako espetxea zala, de exterminio total. Ni goatzen naiz, eukinun esperientzian, goatzen naiz, orduan 11 urte eukiko nitunik, juten nintzela ikustea eta Guardia Zibila zegoenan, eta Guardia Zibila sartu zen behin asako, hori hori daukat, 11 urteko neskatxaban nintzen, nola eta zon Osaba, dena desfiguratuta, eta hori, plante egin zutelako, ez zutelako onartzen, bereien aurka zerbait intzutelako, eta ez nez goatuko zertzan, borga oso gaztea nintzen, kriston jipoiak eman zizkioten, eta hori, espetxa sartzen ginen bakoitzean, hori oso potentea zen. Gero, urtekin zen, ni urte asko egin ditut espetxetan, gero lagunak eki ditut ere espetxetan, ni orain arte, atzo arte espetxetan nabil, herriko jendia dagolako, edo gazte bat nire laguna dalako talekoa. Orain ez dakit, ni ausartzen naiz esatea, egora asko ez da mejoratu, ez delako mejoratuko, espetxe bat ez da jendea, nola esaten da, jendea ez da jendea sozializatzeko, ez dakit, espetxea dira suntzitzeko pertsonak. Eta bai politikoak, eta bai komunak, hori suntzitzeko lekua dira. Eta orain ez dakit, ere etxean jaso nun Batallon Basko Espainol aldetikan, sobre bat hartu genuen buzoian, eta niri zenean, eta jaso nun hor mehatxu batekin, hori ez mugitzeko, ez zertan ez ibiltzeko, ez kalen ibiltzeko, ze barrajatu ingo nindutela. Hor Euskal Frantses gobernua bializun, baina Espainiera ekarri bartzan, Espainiera ez zuten ekarri Euskal Herrira, Hernanira. Gogora izan zen humaniko fisikoki, ze hor baiz izan zala impactantea, Afrika da. Eta hor egia da, eskerronez mantendu zutela ondo gorpua, baina bai oso gogora izan zen hartzea. Eta jakin izan du genuen, bien artean inberzirera tramiteak horre ibili ginen gora bera, togoko hori kargu handiekin, hori desmadre bada. Azkenean, 3 honetan egin behar genuna 10 egun gelditu ginen, 10 astebete edo gelditu ginen paperak lortu arte. Hori, gorpu ateratzeko, gobernuak kargu hartzeko, porque, claro, hori izan behar ziren estantzi potenteak, abioiek. Eta azkenean lortu behar ziren paperak, sartu zuten abioi batean, militarrean, eta gure bai, abioi desbeinetan, baina ja bierretzera iritsi zanean, lortu genuen familia, porque Frantzitikan nahi zuten poliziak hartu, eta eskerronaz guri ondo bateaz izaigun, senitarteko bakarren nahi genuen ekarri. Hitz egin genuen, udaletxekoak alkateak hitz egin zuen, eta lortu genuen Hernaniko kotxe batean sartzea, tanatoriko kotxe batean, funerario batean, eta gero mugan ere bai espainolek, polizia espainola nahi gintuen desbideratu, nahi genuen, pasaber ginen erritikan, eta lortu genuen momentu bat izan zen, oso tentsioko momentua mugan izan zen. Baina, azkenean lortu genuen eta herrira ekarri genuen. Tierra normala, ez polizia ez... Ez, hori emozionante izan zen, egia da. Aitatxo, nire ustez, Aitatxo merezitako omenaldi bat egin ziola herria, oso emozionantea. Hori bai gordeko detela ondo. Paperak enduta aita atogon, ama etorri zan, amak herri zegoen. Eta deitu dintzioten, telefonoz, handikan abisatu zuten errefuxiatuak. Gelditzen ziren, beste 3 errefuxiatu abisatu zuten. Hernaniko udaletxe da, porque gure telefona nola ez zuten, hori aita hilintzala. Eta orduan, udaletxekoak guri ez abisatza egitikan, porque gazte ginen oraindikan, eta ama ere oso gaztia zen. Amako ikizituen orduan, 55 urte, nire amak. Orduan, Osaba bateri deitu zioten,
Urnetakoari. Eta Mikel etorri zan etxera eta santzun, baita hiltzala, behira, ni ama etzun ez da negarrik egin, ni ez da, eta lehenengo gauza izan zen, eta orain zer egin behar dugu, aurre egin, eta dena nahiko ondo juntzan, gero denborara bai izan zela gogorra. Nik uste lajatzen danean jendia, orduan gaizea asumitzeko, eta bere falta ere sumatzen da. Sentitu duzue apoio soziala, instituzionala, edo soziala? Soziala bai, baina sozial izan zen kaleko herriko lagunen artean. Garaioetan badakizu jendea oso solidarioa zen, benetan. Gaur egun nik uste dut politika zikinagoa dela. Eta orain interesak, niretzako interes ekonomikoak dira asko, eta garai batean nik uste dut frentismoa bazegoela alderdi politikoen artean, baina humanismo gehiago zegoen, ez dudik, benetan diot. Nik bizi izan dutena gogorra da badakit, baina nik jaso duten dena haundia izan du da. Eta niri izaerazi izan liteke, eta egoera denak aurre egin bertzailako eta gai garelako. Nik beti diot, bizia da bakarrak kenduko gaituena, baina bestela aurre, baina bai bizi izan zen, nik bizi izan duena oso gogorra izan zen, badakizu zergaitik, porque ni emozionalki oso, ni konturatzen naiz, emozionalki oso gauza potenteak bizi izan du ditugu, eta oso fuerteak, eta oso gogorrak, eta niretzako eskubide gabeko gauza asko, baina, eutxi eta eutxi indiogu, eta gero-gerora dena pasadanean, eta ez da astutzen, baina hor konturatzen zea, karentziko pertsonak izan gitezkela, emozionalki bat. Instituzioak, adibidez udalak, Eusko Jaurlaritza... Ez, Eusko Jaurlaritza bat, ez. Gu suerte eduki dugu gure kasua, errefuxiatu politikoa zen, eta etakideko bat. Hori gure udaletxea, ezker abertzalekoa zenez, hor eduki dugu apoia handia, baina beste alderdien aldetik ez, eta instituzioak ez da. Eta hori hori ez da sekulana da egongo, baina bai hola tokatu zaigula ez, porque beste kasu batzuk eta respeto guztikin gure aldean ez zeudenak, bai instituzionalki apoio handia eduki dutela, gu berriz batez. Psikikoa behar zenuten laguntza psikologoak edo... Begira, hori esaten dut, gure egoerangatikan egoera estremoa bizi izan dugulako, familizuntxitu bat izan geralako, motxiladun aurrak edo emakumea sentitu izan naizelako, erbestean, espetxetan, kilometro askotara, zenitarteko nire gurasoak banatutak, aurrak bakoitzak etxe batian, hola hazitu gera, txiki-txikitatikan hola tokatu zaigulako, bai, noski bai ez faktura pasatzen dulako.